Que puto subnormales, tío. Baina, no ze hostia uste zuen. Oinetiko personaje danak izartu ituk. Eta, zeintzu jupa? Atxabantako retrasautu. Ba, betzet ditu mondrako. Baina bestak mondrak auzo bat, Ez, hori eskoriatzak. Ba, hau ezin jo gora gehiatu. Atxabatan ze cojones hau. Mojategi? Ez, hori mondrako. Eroski ondixa? Ez, hori mondra. Burger King? Oi bai. Konkizeko txuzkin? Ez, hori mondrako. Mondra. A ver. Zentro. Ze famoso xekuei, hola. Urkullu? Hoi beti utzi xau. Barzako porterua? Zein, Marc André Terrastan! Ez, Zubizarreta. Aixo. A ver, baina besten bat, hola... Honek, zela ituk, anai alpinista honek, bizitu ala. Hau anaia. Ez, hori akerrekoak. Horreik inurratia gaia zituen, mendi bat obesti, osin besteik ez. Bota besten bat? Zientxeko eze. Asier Aranguren, ETV-koa, Jose Mari Barquero. Ba, venga, ba. Bo, ojo, uda xekuei. Si arruina eta mondra katego igual izatzak. Baina mondra azkien da. Zentro. Segiz xekuei. Zangitu! Da zein jaizi? Ugarte... Biai?